Gizartearen ispilu bat bezala funtzionatzen dute Virginiaren lanak. Hau da, gizartea nolakoa den erakusten digute eta horri edoari kritika egiten dio umorea eta emozioa erabiliz. Berdintasunaren gaia gehienetan ideien munduan eztabaidatzen da. Berak emozioen mundura eraman du berdintasuna eta badakigu emoziorik gabe nekez ikasten dugula ezer. Beraz, erakutsi digu zein eraginkorra den kultura, artea, fikzioa, antzerkia baita ere gizarte hau eraldatzeko.